Juanjo Aiur, Dorronsoro, eskerrik asko hona etortzegatik, Nauaren 25. urteurrena hitzakien kafe garaia izeneko atala abiarazi du, hau da azken elkarrizketa eta ezer baino lehen, eskerrik asko hona etortzegatik eta zure denboratik tarte bat gurekin konpartitzeko tartetxo hartzegatik. Eta denei, ezer baino lehen, denei galdera berbera egin digu eta zuri ere ordoa dijoak izu. Zu nuntzen den duela 25 urte? Hene. Esango nuke aldaketen garaian enengola, duela 25 urte. Bai maila personalean eta baita maila profesionalean ere. Personalean, legorretakoa izanik eta baserri etxekoa izanik, Usurbila eta kale etxera. Beitu. Eta maila profesionalean berriz, Siadekon hasi berria, orduantxe. 25 urte bete ditut aurten, nik ere Siadekon. Hasi nintzen Orioko arrantzalen kofradiak Siadeko hori egindako enkargu batekin. Orion arrantza portu bat eraikitzea, egitea bideragarri izango zen ekonomikoki azterketa hori egiten. Eta holaxe damazkite 25 urte. Orduz geroztik beste ikerketa askotan ere parte hartu dut. Eta okerrez bagaude, Siadeko ikerketa elkarteko arduraduna zara, ez da, orain? Bai, Siadeko kooperatiba bat da, eta Siadeko kooperatibako kidea naiz, zuzendaritza talde bat dago, bertako partaidea, eta administratzaile bakarraren figura eta papera eta funtzioa betetzea momentu honetan nahi egokitzen zait. Baina kooperatiba da eta talde bat gea. Duela gutxi, 2017an Siadekok 50 urte bete zituen, beraz, ibilbide luzeko kooperatiba bada. Euskararen kaleko erabilera neurtzeko metodologia sortu zuen Siadekok eta lehen ikerketa soziolinguistikoak ere Siadekok egin zituen, ez? Pentsatet bestelako esparruten ere ibiliko zaretela, baina gaur egun zintzu dira Siadekoren lan hildo nagusiak. Oiexek beak edo 50 urte hauetan pentsatet bilakera bat edo emango zela, ez da? Bai, esango nuke Siadeko gizartean, momentu bakoitzean, garaiko beharrei erantzuteko ahalegina egin dula, ez? Duela 55 urte, orduan Siadeko sortu zutenek ikusi zuten ze arazo zeuden momentu hartan. 60. hamarkada zen, desarrollismoaren garaia, estatuko imigrazioaren mugimendu handia zegoen, Euskal Herriko herri askotan etxeak egin eta egin, herriak hazi eta hazi, lantegiak, enpresak egin, inolako antolaketari gabe, eta egoera horri aurre egiteko talde bat osatu zen, multidisciplinarra esango nuke, gizarte langileak, soziologoak, arkitektoak, ingeniero industrialak, eta talde horre sortu zuen Siadeko, ez da. Balio eta printzipio batzukin hasieratik da Siadeko kooperatiba, eta gizarte garapenerako elkarte bat izatekoa, ez da. Izena ere, artean Franco bizi zen eta euskeraz ezin jarri, eta Siadekok esan nahi duena da Sociedad de Investigación Aplicada al Desarrollo Comunitario. Orduan, hasi zen ikerketa sozio-urbanistikoak egiten, gero sozioekonomikoak, gero soziolinguistikoak, sozio asko da hor. 70. hamarkadan ere Usurbilako egin zuen Siadekok ikerketa bat, proiektu bat. Etxe mordo bat egiteko proiektu bat zegoen Usurbilen, eta Siadekok egindako ikerketa horretan oinarrituta erabaki zen proiektu hori aurrera zeramatea,
beste herri bat izatea pasako zelako Usurbil, eta Usurbil zegoelako prestatuta zerbitzu publikoen aldetik eta horrek ekarriko zituen ondorio guztiengatik, ez. Eta gero hortik aurrera, drogenpekotasunen alorreko ikerketak, hamarkada bakoitzean izan diren, gizarteak izan dituen garaian garaiko... Laroiko hamarkadan da, ez, pentsatzet. Bai, noski. Gai hori... Orduan, gaur egun ikerketa soziologikoak egiten, sozioekonomikoak egiten, soziolinguistika arloan nola ez, orduan esparru guztietan guk gara nolabait metodoan gara adituak, bai diagnostikoak egiten eta bai planak egiten eta metodologia hori gero aplikatzen dugu eremu ezberdinetara. Udalerrien segregazioan ere, atzo onartu zuen Galdakako, hori da, atzo Galdakako udaloak onartu zuen segregazioa, Usansolorena, Siadeko egindako memoria da. Igual aginakoak etorriko dezkizu orduan. Momentu enten ari geha Igeldorekin, udalerri izateko ez, Donostiako udalak etzulako nahi izan, baina momentu enten auzo udala izateko edo tokiko entitate txiki izateko ez, orduan, saltza ezberdinetan. Guri, noaren perspektibatik, soziolinguistikoa interesatzen zaigu asko, eta, Euskaren sustapenean, Siadeko sortu zenetik ona, edo 60ko hamarkadatik ona, aurratsa handiak eman dira, ez? Pentsatzen dute nabarmenenak akaso edo biztara bintzat hezkuntza arloan, ez? Ikastolen loralditik ona, eta EAEko instituzio publikoetan ere badiri badala olako alegin bat edo egin dala, ez? Inpresio dugu oraindik lan esparrua euskalduntzea izango dela erronkarik handiena, ez da? Maila soziolinguistikoan. Zer itzi duzuzuk honen inguruan? Esango nuke erronkarik egingarriena dela. Egingarriena dela eta esango dizute zergatik, ez? Hezkuntza eta eskola euskalduntzeko eta administrazio publiko euskalduntzeko bide bat egin ondoren, naiz dagoendik uste dudan zegina badagola. Bide dago oraindik. Euskara planen bitartez eragitea egituratuak dauden organizazioetan erresagoa da, ezta? Eta orduan lan mundua euskalduntzeak lehentasuna du eta importantea da, batez ere lan munduan euskaraz aritzeko belaunaldi bat daukagulako, oso ondo prestatua datorrena euskaraz ere. Beraz, logikak hori dio. Aurrera eginda, administrazio publikoa euskalduntzeko urratsak eman dira, hezkuntza euskalduntzeko urratsak eman dira, baina ez dakit etxeak ez ote zaizkigun erdaldundu. Eta hori oso importantea da etxekua. Hori oso importantea da, gertatzena da hor eragiten zaila dela, ezta. Eta, lan mundua, eremu sozioekonomikoa importantea da, eragin behar da hori, euskeraz ondo prestatua dagoen belaunaldi gazte horri aukerak eman behar zaizkio, euskerak balio behar du lehiakorra izateko beste hizkuntzekin batera baita lan munduan ere, baina etxea, familia bidezko transmisioa, lagun arteko hizkuntz portaerak, jokabideak eragiten zaila da eta erronka handiak dira, baina horiek ere ezin ditu alde batera utzi. Horrekin dago lotuta urrengo galdera, ez? Etxea edo deskuidatu dute dugu, baina kalea ere, ez? Kale erabilera edo kaleko erabileran azkeneko azterketan edo okerez banago, 2017ko datuak dira, igual geroztik egon dira beste azterketa batzu, baina 150 batetik 54 jetxi izan kaleko erabileren zea usurbilen, ez? Eta egia da, gero lupa jarri ezkeo, datuak xeatzen hasi, eta adibidez kaskoan euskara gehiago entzuten da, baita aginako kaskoan ere, eta gazten artean ere goruntze egin du erabilerak, ez? Baina datua hor dago, ez? Lehen aipatu zu etxea, baina kalean ere,
hori guztia izango da, zerbait aldatzen ari den seinale, ez? Azkeneko hamarkadetan. Bai, bueno, kaleko erabileraren neurketek kalekoa ematen du. Eta ez etxekoa, esan nahi dut honekin. Leku publikoetako erabileraren neurketak egiten direnean, Zubligo kaletan, auzo ezberdinetan, neurketak, behaketa bidez kalean egiten dira. Badago Usurbilen bizi den biztanleria multzo bat Usurbigo kaletan bizi asko egiten ez duna, beraz hori alde batetik, eta bestaldetik kaleko neurketak egiten baldin badira igande goiz batean Zubietan, harrapatuko ditugu, Lasartetik Zubietara igande goiz pasa etorri diren lasartearrak. Horrek ematen du Usurbigo leku publikoetan kaletan euskararen erabilera zenbatekoan. Hori da gauza bat, eta beste gauza bat da etxekoa. Eta garrantzitsua da hori argi izatea. Lehen esandakoa, eskola eta udaletxeak euskaldundu zaizkigu, baina etxekoak kezkatzen dau. Orain dela gutxi bukatu du Siadekok Nafarroako gobernuarentzat eta Eusko Jaurlaritzarentzat egindako 7. inkesta soziolinguistikoa. Inkesta, 7.000 inkesta, Euskal Autonomia Erkidegoan eta Nafarroan. Eta beldur naiz, etxeko erabileran euskara ez ote doan atzeruntz baita Usurbigo etxeetan ere. Eta horrek gero sozializazio prozesuan eragiten du, lagunarteko erabileran eragiten du, eta hori kalean ere gero islatzen da. Emaitze egin izango ditugu ikusgai? Hori Jaurlaritza eta Nafarroako gobernuaren esku daude, nire ustez beharko litzatekena baino epe luzeagoekin lan egiten dute. Ez dakit 2022an ere argitaratuko ote diren. Bueno, zakit, sakonduz, egia da pantailari pegatuta bizi garela, ez? Eta pantailan erdarak dira nagusi, ez? Gaztetxo, eta ez hain gaztetxoen erreferentziazko, erdalduna dira, edo inkluso inglesez, konsumitzen dute. Ez dakit horrek ere neurri batean eragin du etxeko martxan, etxeko hizkuntzaren... Dudik gabe. Mundura konektuak bizi gea, baina ez gara auzo. Baina ez gara auzo, eta horrek eragina du harreman ingurunetan, komunikazio moduetan, etxeetan garai batean sukaldeko elkarrizketak, belaunaldi artekoak, garaitako kontuak dira, ezta? Horiek gaur egunean etxean gaude, familikoak eta komunikazioa da bezalakoa eta konektatuak gaude mundura eta gure artean edo bizilagunen arteko harremanak ere, mundura konektatuak gaude eta etxe ondoan bizi denaren berri ez daukagu. Orduan, gertukoekin komunikazioak uste dut intentsidadea galdu egin dula, uste dut ahozkotasunean galdu egin dugula euskaraz, eta zuk esan dezun bezala, pantailetara konektatuak gaude, eta konturatu gabe, erdal hizkuntzak eta kulturak sartu zaizkigu etxe barruraino, eta konturatu gabe. Orduan horrek bere ondorioak ditu. Goain dela aste batzuk Fermin Etxegoieni egindako elkarrizketa bat irakurri nuen berrian, eta euskaldun diglosikoak garela irakurtzen nuen, ezta? Eta erabat ados nago ideia horrekin, ez? Ingurune digital eta erdal hizkuntzen eta kulturen eragin horri esker, eraginez, gai gara batez ere eremu informalean, erregistro informalak erderaz sortzeko, ekoizteko, produzitzeko, eta euskaratik kosta egiten zaio euskaldun gero eta gehiagori, ez? Eta horrek komunikazio gaitasunean eragiten du,
eta uste dut ahozko harremanak euskeraz pobretu egin direla. Eta hori momentutan euskararen gabezia edo aje nagusienetako bat da. Erronka zaila. Zaila. Aurrera begira. Bueno, sozioekonomiaz datokiko garapenaz ere arduratzen da SEADeko, eta zuk zeuk hemen Hurbilagoren kanpaina asko bideratu dituzu, ez? Ez dakit Hurbilago sortu zen momentutik, edo noiz hasi izan Hurbilago eta zure arteko lankidetza hori? Bueno, ni Hurbilagorekin hasi aurretik Hurbilago sortu da zegoen. Nola hasi zen lankidetza hori, 2010-11 edo Usurbilgo udalak lehiaketara atera zuen Usurbilgo tokiko merkataritza eta ostalaritza sustatzeko plan bat egiteko lana edo, proiektua lehiaketara atera zuen, SEADeko aurkeztu zen lehiaketa horretara, irabazi zuen SEADekok eta egin genuen lehendabiziko plangintza, diagnostiko eta plangintza, 2010-11 edo. Eta, bueno, plangintza hartan jasotzen zen, gero egin beharreko guztia, baina udalaren apustuaz gain, sektoreak eta merkatari elkartetek egin beharreko lana ere importantea zela, implikazio hori, udalak apustu fuertea egin zuen eta erabaki zuen plan hori bere egin zuen eta martxan jarri bertzela. Eta plana diseinatu eta egiteaz gain, SEADek hori ondoren enkargatu zion, plan hori aurrera eramateko zerbitzua edo eskatu zion. Eta holaxe ezagutu nuen nik orduan Hurbilagon zegoen taldea eta merkatariak, eta 2011an edo hasi ginen elkarrekin, eta, bueno, Gaur arte? Gaur arte, 10 urte. Bueno, interesatzen dugu eta asko gai hau, eta tokiko merkataritza gutxi asko gertutik, asko baino gertutik ezagutzen duzu. Eta, bueno, Usurbilen, Hurbilen irekierak eragin zuzena izan zuen Usurbilgo merkataritza eta ostalarien mapa horretan. Azken urteetan gaina ikusi dugu hemen inguruan oso urruti joan gabe Buruntza aldean, Galarreta aldean, Andoain aldean, merkataritza zentro handi gehiago etorri direla. Hau da, ez da mende hasierako Hurbileren hori, baizik eta gerora ere jundia zabaltzen horrelako guneak, ez? Azken aldian ere beste lehiakide gogor bat agertu da merkataritzaren panoraman eta pandemian are gehiago zabaldu da edo, eta da online salerosketa edo internet bidezko salerosketa, ez? Eta orduan, tokiko merkatarien tokian jarriz, pentsatzen dut oso atakastuan zeuden eta arestuagoa dela orain, ez? Kontestua ere aldatzen ari delako, baina pentsatzen dut merkatarintza bezala tokiko instituzioentzat eta aholkularitza batzorde edo merkataritza elkarte edo garapen agentzien kezka handienetako bat hori izango dela, ez? Nola arraio aurre egin fenomeno hauei, ez? Beste merkataritza eredu eta kontsumo eredu batzuk egon daitezkeela sinistuz, lehendabizi, eta gero zerbait eginez, ez? Beste merkataritza eta kontsumo eredu batzuk posible direla, jasangarriagoak eta batez ere esango nuke herritarren bizitza kalitatea hobetzen lagundu dezaketenak ere. Kontsumismoaren zurrunbilo baten sartuta gaude, zenbat eta gehiago erosi, zenbat eta gehiago kontsumitu hobe, eta zurrunbilo horretan gure etorkizuna eta gure bizitza kalitatearen kontragoaz. Hurbil, azalera handiak, merkataritza elektronikoa, Usurbildarrok urtean egiten dugun merkataritza gastua
25 milioi euro ingurukoa da. Elikadura, arropa, bestelako generoa erosten, 25 milioi. 25 milioietatik 11 milioi pasetxo gelditzen dira herrian. Herriko komertzio txiketan, horrek esan nahi du erdia baino gehiago kanpora duela. 6 milioi eta erdia hurbilek bakarrik eramaten ditu. Eta beste 7, beste azalera handiek, merkataritza elektronikoak, gero eta gehiago, baina baita beste herriek ere. Usurbildik jende asko joaten da, Donostira, Lasartera. Beraz, ez da bakarrik komertzio elektronikoa, ez da bakarrik azaleran eragina, jende bat badago, komertzio txikietan erosten duena eta beste herrietan. Beraz horrek zer pentsatua eman behar digu, ez? Orduan, horren aurrean zer? Usurbilek lortu behar dugu nolabait eskaintza komertziala osatuagoa eta hobea eskaintzea herritarrei, ezta? Hori hasteko. Eta gero, batez ere, herri kontzientzia bat sortzea, eta batez ere, sektore bertatik hasita. Orduan, guzti hori, zerbitzu ona eta genero ona, eta betikoak, beti importanteak diren kontuak, baina dendari eta herritarra bezeroen arteko komunikazioan, konfiantzan, empatia bat lortu, hori importantea da, bezeroarekin salerosketa harreman bat baino gehiago beste harreman sendoago bat, barruraino gehiago iritsiko den bat bilatu, zerbitzu ona bermatzeaz gain, eta gero herri kontzientzia bat, beste merkataritza eredu bat, jasangarriagoa eta hobeteko bizitzeko aukera emango duena, posible dela, egingarria dena, eta bai sektoreak eta bai herriak. Beti noski, orain arte bezala, Usurbilgo Udalak ere egin duen apustua egiten jarraituz, eta aleginarekin jarraituz. Eta hori hau dena gutxi balitz, pandemiak ere gauzak asko saldu ditu, ez dakite nola bizi izan duten guztia saltokiek eta ostalariek. Horre da fenomeno nahiko berezia, ez? Pandemia betean geundenean, saltokietan eta ostalarekin da elkartu ginen, batek baino gehiago esan zigun herrian, itxialdia eman zanean, herrian bizi, baina bertan erostean ez zuen kontsumitzaile bat agertu zela herriko saltokietan, ez? Mugak itxita zeuden, ezintzan atera berez, ez? Txarrenean, pentsat, bertatik bertara zutena hobeto ezagutzeko balio izan zuen edo aukera izan zuten hauek, ez? Baina ez dakit, jende hori berriro zaila da galdera, jende hori berriro itzuli da pandemia aurreko ituretara, ala herriko saltokien bezero bihurtu alda, ez dakit, horren inguruan zer dioten merkatariek. Edo azkarazten ditugu, eta betiko ohituretara itzultzea berriro. Ez dugu neurketarik egin eta ez daukat datu objektiborik, ez? Ondarren bat gelditu da, baina uste dut inpresio daukat eta beldur naiz uste dut berriro ere jendea lehenokora bueltatu dela, gehiengoa, ez? Bai, nik uste dut. Hor, pandemia garaian, merkatari eta ostolariekin egonda, esan dute behin baino gehiagotan herriak erantzun dula. Bai, oso eskartuta. Pozik, oso eskartuta, ezta? Bai. Eta hori bat, eta bi, herritar batzuk ere agian ikusi dute, Usurbilen erosketak eginez bat bizi daitekela.
Eta ze garrantzitsua izan daiteke momentu batean, etxe bertan ere dagoena zaintzea. Bai, eta gertukoa, eta ekonomia zirkularra, eta, orduan, gertukoak, komunitatea, bizkat, gure barrura begiratu behar dugu gehiago, eta ni pentsatu nahi dut batzuk lehenoko zurrunbilo hortatik kanpora atera eta berriro sartu gabe geldituko zirela edo geldituko ginela. Eta hori pentsatu nahi dut ez. Orduan, utzi ditu gauza zeak, ez onak edo estualdiak eta buruhausteak eman dizkio sektoreari, pandemiak, eta ematen jarraitzen du. Sektore guztietan ez du berdin eragin, baina lehen zailtasun gehien zituzten sektoretan berriro ere pandemiak lan egin dute, usuligo merkatari eta ostalariek, baina hor buruhauste bat eragin du eta aldaketak, arauak, ordutegiak, itxi beharrak, prebizio handirik gabe gauetik goizera egun batetik bestera neurriak, guzti horrek nahiz eta lan egin lehendik gogorra den lanbidea, oraindik eta gogorrago egin du ez. Bukatzeko, hau ere, gonbidatu guzti galdetu diegu, ez? Noa besteak beste Euskararen normalizazioan eragiteko ere sortu zen, ez? Geroztik hona, edabide gisa, paperezko hor dago, ama euskaria zena guain astekaria da, orain ja azken urteetan, sarean ere bagabiltza, web horriarekin, sare sozialekin, elkarte bezala ere gero eta ardura gehiago hartu ditu nogoa, kultura arloan edo eta izialdian, baina, biztan da, nahiz etera lan askoz gehiago ere egin daitekela, ez? Baina, 25 urteko ikuspegia duzun aldetik, zure ustez, zerbait du faltan noauak edo zerbait du soberan? Ze gabezia eta ze indargune ikusten dizkiozu noauari? Oso galdera potoloa da, baina, zertzela da batzu behintzat. Soberan ez du ezer izango, ez? Nik uste dut edabide bezala egiten dezuen lanaz aparte kulturgintza alorrean, Usurbilen, euskal kulturaren ikusgarritasunean, nik uste dut hori oso importante da eta hor asko lehen gauza negatiboak esan ditut, ez? Eremu ez formalean, euskara nolabait pobretu den eta bar, baina badago euskaraz eta euskaratik sortzen duen belaunaldi oso interesante bat, baina uste dut falta zaigula belaunaldi berriak horretara engantzatzea, ez? Gure belaunaldia oso epela izaten ari dela iruditzen zait. Bai, oso epela. Gure aurrekoek frankismoa bizi izan zuten, ikastolak sortu zituzten, guri dana egina etorri zaigu, eta oso epela izaten ari da gure belaunaldia. Eta noauak hurrengo belaunaldiari begira jarri behar du. Orduan hor, euskal kultura interesgarriago eta ikusgarriago egiteko zer egin dezake noauak. Ari zarete eta jarraitu horretan. Edabide bezala. Formatuak aipatu dituzu. Behar bada gogoeta bat egingo nuke, digitalak ematen duenez egunerakotasun hori, albiste horiek ematen ditunez, paperean argitaratzen duzuena astekaria da. Batzutan ez dakit digitalekoak paperekoari itzala egiten ez ote dion eta bar, orduan formatuan inguruan hausnarketa bat igual egitea interesgarri izan daiteke. Hausnarketa bat. Gero berdin jarraitzeko edo ez.
Eta hausnarketa bat, paperean argitaratzen jarraitzea nik uste importantea dela, etxe guztietara iristen den produktu bat delako, baina hausnarketa maiztasunaren aldetik, edukien aldetik, agian digitalean argitaratutakoa hainbeste errepikatu gabe beste gai batzuk landu daitezke, sakontasun maila eman daiteke, beti usurbildarren bitartez, baina usurbilen bertan kokatuak ez dauden gaiak ere usurbila ekarri daitezke, eta gero noski belaunaldi gazteak erakarri, izan irakurle bezala, izan proiektuko kide bezala. Oso ondo, Juanjo, eskerrik asko, tarte hau eskintzeagatik eta ondo segi. Ez da ezer, eskerrik asko zuei.